Nego kategorietako saria. Sari hau kostaldera joango da. Estereotipo eta rol sexistei kritika sakona egiten dien kanta dakarte gurera. Oso gazteak dira, indarra soberan dakarte, eta bidea eraiki nahi izan dute haien kabuz. Beraz, zorionak, alkarrekin bideoaren, Kaixo, zorionak, kuadria benetan politia ekartu zaretena, Hementxe zaria, zegoentzako, sartu dana, beldur barik. Oso ondo. Zuek eskatu zenuten, ahal izan ez gero, zuzenean kantu bat jotzeko, ez da? Baina zuen sortutako kanta da. Zeren inguruan hitz egiten du kantu horrek? Bueno, guk gure kantiakin nahi ginen presupositiboa pixka transmititzu. Eta esaten bezala kantan, etxe bizketan, zela gaztetasunetik gugo gehan danok aldatea aurrea, eta posible aldaketa bat, baina danok ingeura horren alde. Eta gure mezuan, hori da bilurri gabeko munduan eula sortu, eta hori ise da gure helburua, eta hori ise. Euskalki errodak azuten, Bueno, hau galdera gian eria, nik botako dizuet. Danok osatzen zuet aldea? Danok jotzen dezute? Bale. Baina dena parte hartzea izan duzute proiektu honetan. Nola da alako kuadria handi bat batzeko nola egin dezute danak batu hau sortzeko zer? Imaginatzen zei izango dela, ez da? Ados jartzea, asko izanik? Edo ez? Guk eskolan indeu, gehan lehenengo batxillerreko ikasleak, eta guk indeu ikasgai baten deitzen dela esigabezi, eta eskerrik asko gure irakaslea, jorko zela, omaiatu dut. Eta, nire ikasgai hortatik eta da, lehenengo urtia ikasgai hori dola eskolan, bertan etxe biziketan eskietza, biziketza eta alako baixak, eta horretxik, lehenengo urtia izan da aurkeztu gana, eta oso ondo, bueno, zuen prest? Bai? Nahi dezutenean eta ezue, gozatu, beti urduik ez gainetik eta disfrutatu.